Katxondori komentatzen niona, ez? Holan, petit komite horretan gauzak gauzetaz hitz egitea eta gauzak kontatzea oso txegina dela. Eta ariketa polita da, hurrengo batean, beste aukera batean gauzak, beste modu batean ikusten ditudan, zeren orain badukat beste ideia bat. Okurritu jat. Orduan berriro etorriko zara. Bai. Eta, esan dodanez, gustora egingo nebala Matxelen hemen gure mikrobertsioa, Iragan Perfektuaren mikrobertsioa egitea, politia izango zela hor. Dakizu, neukan hor disko gorrean, baina ez da kargatu. Audio hori, orduan, areo behago eukidoguna zer izan da, pasodoble Katxondori.